Gamerauntxira. Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxiaren 5. denboraldiko 4. atalera, edo 5. atalera. Laugarrena. Bai, ez dago esan, Vale, nina astura eso duan. Bai, 4. atalera, eta segatik onbesten asketa, ze hau da 100. atala, ez da 100. atala, bale? Hau da 101. atala, baina ez hasi 3. atala edo, denboraldiko 3. atala edo 100. atalaren bila, ze oraindik ez da existitzen. Bai, baina nola pixka berezia dan eta erabaki dugu, egingo dugula aurrerago, saiatuko ga presentzialki elkartzen hirurok, eta, bueno, igual baton bat gehiago animatzen baldin bada, eta orduan pixka eta parkautala dugu zenbaki hori, aurrerago zerbait bereziotxoago egiteko. Eta, bueno, entzun dituzuen bezala, nerekin dare hemen Aritze Odriozola eta Lander Unzueta. Haupa, Arratsaldeon. Haupa, bai, arratsaldeon. Garren saio honetan. Hori da. 101. saioa, binarioan irakurri leike, eta, bueno, badakizuen bezala, ingot sarrera normala, azkenean hau kapitulu normal bat izango da, eta astero Gamerauntxiaren Twitch kanalean izaten ga, kasu honetan gaur asteazkena da, badakizue, batzutan malguak izan behar gala, eta aldaketa batzuk egiten ditugula, baina ala eta be, honen ostian, naiz irratian entzunal izango gaitzuzue, martitzenetan, asteartetan gaueko 12 aurrera, eta betiko ohiko plataformetan, entzun dituzue gure saioak, entzuten dituzen lekuan. E-books, Peertube, YouTube, Spotify, edo dana dalakoen. Eta, badakizuen bezala, Gamerauntxiak badauka komunitate zurrun bat, nahiko potentia, eta gu oso arro gaukana, eta horren parte izateko gamerauntxia.eus webgunean sartu zeikie, eta hor bertan dago parte hartzeko eta bai irakurtzeko edo jasotzeko material pila bat, eta baita Gamerauntxiak izeneko Telegram kanalian sartu eta elkartu gurekin. Eta besteri barik, aurkeztu ditut, Aritz eta Lande, zen moduz aztia? Gortzu, baina bada horrela. Bakizu, meme hori tintineko jado kapitanina, ez? Oinoko asteazkena dela, holantxe gaiz. Ez da ikusi duzuen txata, badakizu hori zuzenekotan azkenean badagoela jendia eta ikusten, eta norbait erabiltzaileak, saia izaten da beti, norbaitek dino esaten dagoenean, ospakizuna aukatuta, bai, sentitzen da norbait, baina agian etorri zeinke, eta zuzenean ikusi egiten dagoenean. Igual kalendario bat inbiarko dugu edo zerbait. Bai, sorpreseti, azken finean. Bai, zan behar daz, lehen horrek betiko les Gamerauntxian komunitatea aipatu duzule. Justo egunotan, erabiltzaileen nahikotzu da hor bidizioa jokaldizeek eta bestelakoak igoten Gamerauntxian komunitatera. Bata norbait erabiltzaile famatu hau da, beste batzuk behar imetan dabiz. Orduen, hori aipatzi da, ez? Azkenien gure bloga gamerauntxia.eus komunitario dela, bai artikuluak igotzeko, bai bidizioak eta bar. Orduen, donontzat, ordeko zuetxoko bat zuen sorkuntza lanak partekatzeko eta laguntzeko esken finean. Hori da, esan behar dago, Gamerauntxia ez dela kanal bat, ez? Parte hartzaia dela, eta daukagu ondarrutarrek esango zen bezala, jende famaua, eta jende potentia daukagu taldean, eta kristonetako bideoak eta analiziak egiten dituen jendia. Así que, bueno, oso eskerroneko gare, gu jende horrekin, eta bai, esaten da norbait erabiltzailea izena jarriko da bela. Bueno, nik euskartuko neuke, bai. Batez ere, irratian asaltzeko, ez? Gero, zuzenean jarraitzen gaitzu zuenak, noski ikusten dozuela, eta hori. Baina bai, ez dakit, nila pixkat liatzen hasi naiz, eta nahi baldin baduzue, albistetara pasatuko da, baina zerbait esateko baldin badukazue, bota, Ez nigaitzi bagoaz aurreraz, egizitzan aste hau potente dator. Hoi da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Astion ez dugukin boikotik, ze aurkezpen handizen hostien dator guri erratzaioa,
Astelenin uste dut okerrespana bilen PlayStationek State of Play aurkezpen barriz iragarri eban, Barkatu, aste Lander. hartatik. Bai. Izan leike, aste honetan guk boikoteatu dugula ekitaldia. Ez dut uste, ez? Ez, esatu boikoteatu, baina ez kontra programautea baina, ez? Emoten dau, nahi zebela guk ez ikustia eta lortu dugula, ez? Salto egitea. Lortu dugu, bai, hori da. Informazio privilegiatua geneukan, atzo iluntzan izango zela State of Playa eta nahita asteazkenera atzeratu den. Claro. Halako agau. Hori da. Hori ze da. Bueno, dakizu moduen, State of Play dire PlayStationen bideojokun aurkezpenak, normalin txikizenak izaten dizenak, ordu erdiko iraupena, 20 minutzu alakoak izaten dira. Bestalde badeki PlayStation Showcase deitzen dan beste aurkezpen formatu bet, hori izan dela, urtien bat edo asko jota bi etzen da bela, neko potentia hauek, igual ordu beteko, ordu terdiko iraupenagaz. Baina bengoan, azken finean indabena da, ordu erdi, PlayStation bosteko da PlayStation VR 2 errealitate virtualeko gailuen bideojokuek erakutsitzez. Eta zelan ez, oin gitxi iragarri daben PlayStation 5 Pro polemikorako, hobetute dauzen tituluek be erakutsi bi esan. Nahiko txu ikusteko, orduen gaitxik ez dugu denporari galtzen, eta iragarpenik interesgarrizenak ez danak, baina errepastan duguz. Lehenengoa ez esan, aurkezpeneko izarran dizea, maieran erakutsi biena, Ghost of Tsushiman jarraipena egongo da, Ghost of Yotei izenagaz. Girotzi ematen dutzen da, samuraizek dire protagonistak, baina apurruet urtie eta kokapena bai aldatzen da. Tsushima irlatik, daula Japoniako mendebaldien, ekialdera joko dugu, Hokkaidoko irla nagusi doingoan, eta urtez baldatuko dugu, 1603 garren urtera bidaiatuko dugu, bazkenien Mongoliar inbazio hori alboratute, eta apurruet samuraizen arorik garrantzitsunein sartute. Protagonistia desberdin izango da, Jin Sakai samuraize jesto ikusko, eta horren ordez, Atsu izeneko emakume bat kontroleko dugu. Horre ikusten da, bere bile dabizelaen bat Ronin edo samurai. Eta jokartezen aldetik be aldaketa datoz, ze bi espatagaz jolastuko du berak. Horre ikusten da, bai beste samisen edo olako gitarra japoniar bateko laganien be bai. 8 bategaz batera ibilko da, saldize beuko deu, baina, orokorrien proposamen bera, baina apurruetan ditxute eta aldatute ez. Oinoko ez dugu ikusko, 2005 iragarri dabe, baina grafikoki oso potentiala esan behar da, zantzari parik. Bai, jolaz bat, PlayStation bostean jende pila bat gustatu zitzaiona, nik uste, igual beste batzukain bete dar edo dituztena alako publizitatea izan, baina bere tokitxoa lortu na PlayStation bosten. Jendeak ezaten zuen, Ghost of Tsushimari jarraipen bat matea ondo ongo litzakela, ze jolaz neko berezia da, oso polita da artistiko gitain da. Eta, jarraipen eman diote. Oso ondo ikusten. Lehenengoare ondo zion, baina ja nabaritzen zen, jolazak gehiago zala PlayStation laukoa, hau ikusten da PlayStation bostekoa dala. Prorena ez dakitain ziur guztia aprotxatuko du, baina jolaz oso ondo ikusten da. Artistiko berkire itxura spektakular horrekin jarraitzen du. Eta, lehenengoa gustatu bazitzei zuen, zeurazki biharnare gustatuko. Pentsatzetan txerakoa izango dala, naiz eta beste guarten baten dala, baina artistiko... Iri guztiatea da ideia hori, historizioa jarraitzu baino beste kokaleko batzuk hartun, beste historizio batzuk hartun, eta horregaz alako antologi moduko bat sortzen joan, saga honegaz. Nik uste oso ondo dagoela, azken finean gaur egun samuraizeko inbogan dauz, eta ez da horren beste joku, euren inguruen. Sekiro deko hor, Koeitek moko ingitzik alderatu daben Rise of the Ronin, talakoa dauz, baina, utxune hori dau, eta azkenien, ez du ditxo amerikar bategaz betetan dabiz, baina, lortu dabe bentzet, modu batera. Eta grafikoki oso ondo dau, igual, esan bier da, ez da bela moten horren besteko jauziz, bazke, eurreko joku egia oso ondo ikuste zan, baina hau, hori, azkenien detaietxuek ez, eta asuneko betzen doaz, eta paisaiak ikusgarri ze dira. Baina, bai pasatzen da apurruet, God of War Ragnarok egaz, edo bastakitzalako PlayStationen beste jokuekaz, pase dana ez, belaunaldi berriret heldu dire, da nabari da salto edo jauzi bat dauela, baina ez da horren ikusgarri zegoa, ez? Jokueko oso ondo ikusten dira, ikaragarri da,
baina hor geratu dire ez, belaunaldi tarte baten edo ez dakitzelan zen. 4.5 geratu di. Hori da, bai. 4 Pro izango zen orduan, ez dakit. Hori zen, honegaz amaitxu bien State of Play aurkezpena, baina hainbat joku gehiago ziren, da segurunik hau urrengo atorrena Damianen gustuko izango da, ze Legacy of Kain sagako Soul River bat eta bi remasterizatuta ikusko dugu abenduak 10. Kontsoletan zein PC-en estreneko da, eta, trailerren ikusileke, salako alderaketa bat egiten dabe joku originalagaz, eta oingo remasterrakaz, modeloak, testurak, argiztapena eta hainbat atal tekniko eta grafikoko hainbat alderdi, hobetu egin da bezala, baina jokue mantenduz, ez da remake bat, ez da berregite bat, jokagarritasune eta, bertan ikusko duguzunak, mantendu egiten dire. Eta Damian, ez dakit ze iritzi ikusun honen inguruen, postu basaitxun edo... Hombre, nik uste dut beti dela ona, ez? Ikustia ez diela astu, incluso egunen batean igual remaster bat ero jarraipen baten aukera ematen da bela. Nik bai, uste dut, Blood Omen lehenengua jolastu dut, baina ez da pasatu, baina beste guztia pasatu ditut. Bentsat dienak aventura single playerrak, ez? Nosgot eta hori astuta. Baina, bai, Legacy of Kain osua, bai, eta niri piloa gustatzen jat. Eta egia da gero, gure buruak zitzen da bela olako joku bat ez dakizu gertatzen jatzen, baina remasterizatutako grafikoak nire buruan hori izan jokua, ja. Baina egisa da, bai? Bai, ez? Ipintzen dozula gero jokua eta esatuz, ostra, zizan. Eta egisa da, bada, ikusten mozu originala eta oinguan arteko diferentzia, kristonetako definizioa irabazten dau. Baina bai igartzen da joku zahar badala. Kontrolak be, neiko zaharkituta geratuko die, neiko ortopedikoa esan bere garaian, teklatuakin eta bentzat ibiltzen itzalani. Baina joku oso ona da, historia aldetik be oso potentia da, eta gustauko jaten, berriro jokatzeko aitzakia oso ona pentsatzen jat. Así que, hori, netzat albiste onak. Handarri zangoa PlayStation erako soilik edo? Ez, PlayStationen da kontsolatan da horrena gaiutan bebai. Pentsatzen dut hori, presioa be, ez dakit esan da, baina, merkiagoa izango dala. Azkenean da joku zahar bat, testurak aldatuta, eta PlayStation 5-aren kapasitatean oso azpitik dagona. Egia da, ez da benak euki aukerari lehenago jolasteko, kriston aukera dela, ze oso joku hona die, baina ikusiko dugu, abere... 29 eurotan estrenetan da bildum hau, bi jokukaz, supuestamente oso merke, ez? PlayStation-erako. Hombre, bai, PlayStation-erako, Steamen abildu egituten, Steamen 29 euro jartzen da, suposatzen dut kontsolatan beholan izango dela. Bai. Igual, detaile txut ez da nahi patu, de betxe trailerrien ez dut ikusi da, aldo zule aldatu atal grafikoa, Halo horre remasterazan esan moduen, momentuen, botoi bategaz, atal grafiko birmasterizatu horretatik, originalera pasezinke. Hori hona da, eskenean, ez dut okupauko bapes, erei, basikamente izango da anekdotikoa, eske ez dakat hemen joku originala, baina oso gutxi okupauko dau. Eta instalauta daukatelako esatzen dut, baina esaten dut. Bai, 669 mega, vale, osea, giga bat baino gutxi hau. Eta jendian dako be hor da, ikusten dozu momentua, ostra, zela aldatu da ben, testurak eta hori. Bestela esaten dut, zetera, pizten dozu eta igual dago. Bai, ni behitzete Halo nien, depora guztietan aldatzen ibiltzen ditzen, ez? Ikusti arrenda horregaz bakarrikia entreteni dute. Bai. Hori, sepatu moten, Legacy of Kain, Soul River bat eta bi remastered, abenduak 10, ja gitzi falte da, osea, que suposatxo laster kaina gehiago mongo eskuela. Oso ondo. Albistonak. Hori zea. Erakutsi bien beste jokutako bat da, ja aurkezpenetan ohiko gonbidatuen bilakatu dan bat, Monster Hunter Wilds. Engo honetan, iragarpen garrantzizute eukidea behitzeko, zehar gitaratze dati zehaztu dabe, urtarriak 17 bizen astreneko da, PlayStation Post, Xbox Series eta PC-erako. Eta, nahiko grafikoki oso potentie, baina oso exigenti izango dela moten dube bai, ze horri lehen irakurriot PC-ko baldintza teknikoak zehaztu da bezala. Eta ez da izi grafika azizten da, baina, 4.000 serieko erdi indartxu bategaz, komendatuetan, frame generation aktibitako eskatzen da bela. Hau da, teknologi barriz frameek adibin artifizialagaz txertatzen da bezenak eta bar. Orduen, ostras, hori nahiko exigentetxu da. Ondo ikusten da joku bat entzat, baina nik ez dut uste
pierda benik edo... Lander hori laukan jolasteko izan. Ez? Ze mila eta Laukan laro... jolasteko, bai. Bale, ez Baina kezana gabe, mila eta laro gehirako eskatzen badute lau mila eta piko batekin. Friend Generation aktibatzea, Baina landa asko irutxeate, Irurogei FPS-etan jolasteko, ez dela hemen da berrogei edo ez dakizetan jolasteko. Ia, ontsa hementxe salto baten ikusitze, komendatuetan, esaten dabe, 4.060 bat aipatzen da, adibidez. Nvidia 4.060 bat. Horren, ostras, oza, ez dela grafika sar bat, ez alako, ez? Eta bai, 60 FPS, frame generation aktibeta, eta grafikoak, erdizen jarritze, ez altuen jolasteko, erdizen jolasteko. Orduan hor polemikatxo apurret bai sartu dabe. A ber, zeurazki ez da guztiz optimizatuta etorriko, argi geratzen da erakutsi dutenatik, baina egia da laukan jolasteko zuarrizko potentzia eskatzizula GPU-ai. Ez dugu imaginatzen zenbat, ze diferentzia dagoen grafika aldetik. Oin dator kolpe gogorraz ez da laukarako, 1.080 da. Bueno, orduan ja por desastra bat indutela, horrez dago. Eta raroa da, Re-Engine motor grafikoa garapen motori erabilitze da bizortzen, oinartien oso ondo funtzionetan izan da bela, ez Resident Evil ekaz, beste Monster Hunter World-egaz eta, orduen, arraroa da honek horren beste eskatzi, Igual kristona ez dakit izango da, monstro pila ikusko dugu pantailan edo ez dakit, baina harritzeko da. Ez dakit, trailerrean ikusten nahi eta momentu batzutan agian horrela dia animazioak da, baina animazio batzuk irutzen zaizki fotograma batzuk pixa behera egiten dut. Eta ez dakit horrela inda daun zerbait dan, odo YouTubera dago nigota 30 FPS-en da horregatik dan, baina ez dakit. Pero ez izatean Ondo ikusten desastra. dela bai esan bierda. Bai, hori bai. Ondo ikusten da, baina larre iruditze date egiz esan, Ikusko dugu, urtarriak 17, komentu dugu moduen, estrenetan da Monster Hunter Wilds, orduan, bertan bate proiko dugu da guiluko arabiditxo ikusten. Oso ondo. Aurkeztutako beste jokuen nik, eneban ezagutzen, ez dut uste hareinautik erakutsitxe gondanik, eta nahiko esusteko politxe eruan dut. Hell is Us deitzen da, inferno egu gara edo alako zozerrez. Rock Factorrek eratu deu eta Nakonek argitaratzen deu. Oineko argitaratze barik dabil eta bar, orduen luzerako doala suposatu behar dugu, garapena. Baina da alako modu azkar baten deskribatziarren, Death Stranding eta Dark Soulsen arteko naste bat emoten dugu. Oso zoroa grafikoki potentie, mundue zetasunez bete eta bar. Eta oso itxuron hartu itxat, gero igual ez da izango horren besterako, baina bentsete aurkezpena ikaragarri zinate. Leheno, trailerra justu erretzea aurretik ikusten jardun naiz, eta berdina pentsatu, eta Dark Souls estilora, musikan eta soinuetan, eta baitare alde artistikoan pixkate bauka Death Strandingen zea hori. Pero baita ere zaiz zenbait momentutan gauzak dauden bezala kontrolen, gauzak gorri batzuk unibertsua, pixkat. Unibertsua nahiago kontrolek erabiltzen duen paleta kolorea edo. Vale. Nik esatot, magia batzuk eta ikusten nabielako, Nik ez naman ikusi bideoa. Eta ontxe, etortzega danetik, Azkenean ikusten dana bez, eta, nahiko kontemporaneoa emoten da, bere pixka futurista, Bai. Eta horre egiten dutzu, ikusten dira eraikin batzuk emoten da sovietikoagoak, eta hola, ez dakit. Doka, hola, detaile pilo bat, estetikamente oso potentia da. Haini pila harritxuste bentsete, hori justo lehen komentu dugune Cost of Joteina. Moten dugu beste estudizo txikizao batzuk, handizen parera heltzen da bizela, grafikoan aldetik ja Unreal Engine dalako garapen motorik erabilitzen. Igual gero, motion capture eta animazioatan dalakoatan ez dire horren parera alduko, baina testuratan, modeloatan eta bar, moten du baietz. Bai. Eta Lander esan zuna nik ez nun zertatik ezautzen, beraz, zeurazki atzo aurkeztu zuten lehen aldiz. O bestela erakutsi da zuten... Gameplay reveal trailer jartzen dugu, igual erakutsi binalako aurrerapen edo teaser modukoren bat irudik erakutsi batek, ez dakitzi daripez, gizizan, ez dut zer ikusi. Baina, bueno, ondino komentu dugune argitaratze datarik barik, plataformak bestauz bai iztatute, PlayStation posterako urtengo dala kendutez, ja, State of Playen aurkeztu dela ikusitze. Baina, bueno, itxeron enbirko dugu apurtxu bet. Kontrola ipatu duzule, urrengo jokue horri lotute da, oso lotute. Ze Alan Wake bin urrengo espantzinoa aurkeztu da, The Lake House.
Eta, bueno, jakingo duzu moduen kontrolen eta Alan Wakeen unibertsoak lotute dauz, eta kasu honetan emoten dugu beste pauso bat emon dabela. Kontrolen espantzinoan Alan Wake aipatzezan moduen, amentxe, Alan Wakeen bigarren espantzino honetan kontroleko elementuak ikusko dugu zela emoten dugu. Bueno, Lander, beldurrera eta aurreratute, bai. zuzenketa txiki batean behar dut. Trailerra ikusten nahi eta bai kontroletik asko dauka, baina Alan Wake ian DLC izan gabe, oinarrizkoan referentzia asko daude kontrole. Bueno, FBC-ri, Federal Bureau Control, olako zerbait da. Claro, baina da RCU, ez? Da Remedy Connected Universe. Hori da. Bai, kasu honetan moten du ja zuzenien euren bulegoatara joko dugule, elako zuzer, ja beste maila batera. Alan Wakeen lehenengo espantzinoan agartzezan, ez? Kontroleko protagonistia be. Eta horria egon dira oso asko lotzen, baina hain urrengo beste pauso bat emongo da bela moten dugu. Laster esteneko da, The Lake House espantzino hau urri zen helduko da, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako, joku originala esten esan kontsola plataforma garrinetan. Osak egia, zer moduz. Gabeko beste sustetako bat, igual ez onera edo ez dakiz lan esan, baina Horizon sagia, PlayStationena. Ze lehenengo jokuen Zero Dawnen birmasterizazioa aurkeztu du PlayStationek. Bueno, engitxilla egon dire beste bertxino hobetu batzuk, ez da, PlayStation 5-erako, PC-erako. Baina beste maila batera, erungo dabe. Ze bigarren jokuen Horizon Forbidden Westen atal grafiko hartuko dabe, lehenengo jokue berreitzeko. Remaster editzen dutxe, baina gehiago da remake bat egiz esan. Ezkenien eurek begaltzen dire alako terminoakaz. Orduan bat atal grafiko aldetik oso potentia dela ikusten dugu, lehenengo jokuen historizo hartun da. Eta laster esteneko da, aurreako 31erako iragarri dabe, PlayStation 5-erako zein PC-erako, eta esan da benagaitzik, PlayStation 4en originala dekienak 10 eurotan erosi aldabe bertzino barriz, nahiko interesgarri dela, batez be guzti dakin antzat. Bai, hori, Sony izateko, eta ikusita jolaza ze preziotan dauden, horrelako gauzat egitea, harrigarri irutu zait, baina zoriontzekoa. Bai, alatabe hori, ez? PC-an ero daukogunentzat, ero PS5. Ez da bezerra ipatu nire dakitztela. Aha. Jo, espero da itxegotia alako, ez? Eguneratzeko aukera arrezen bat, baina, ja. Bai, eta gero inkluso aukeratzeko, ez? Aukera. Esateko hau edo beste erabili, edo holako zese. Egia da, diferentziak kriston handirik ez dela igartzen, igual kasu batzutan, ez? Paisajetan eta hola askoz gehiago, nire ustez. Baina... modelotan be nabari da, Diferentzia? Ez da gite, nik ikusi dutela pixka bideo batzuk eta, bueno. Bai, Ostras, nik izango neke astakeri bat nabaretzen dela, azkenien... Bai, ez dut asko ikusi, esate dut nik State of Play neban ikusi eta nabil gaur pixkat begiratzen, baina hola, komparatiba batzuk eta, eske, pentsatzen gatu oindala oso gutxikoa dela, igual gero benetan denbora askar pasatzen da, baina... Bai, originala zer da, 2016 amazazpi dolako zuzer, esango neke? Nik ezin asko nabaritzen den zeni hori esan bigarrengoan erabildintzan The Forbidden Westen, The Forbidden Westetik saltorik itzait iruditzen. Lehenengotik inoiz ez naiz erabili beraz. Ez dakit. Igual da aloi bera desberdina baitela, ez? Hor, lehenengo eta bigarren jokun aldien arpeizen nahiko aldatzen zan, da untxe hori iruditziate, ez dakitze. Baina, bueno, grafikoki oso potenti emoten dugu, azkenien Forbidden West PlayStation 5-eko jokuri politxentarikoa da, segurenik. Osak eia originala austelan ikusten dan. Nire den horren beste guzte, baina, bueno, mundu irekiko jokuen oso salien azelez, hor geratzen da. Neire Landaren berdina, jolaza oso polita da, oso ondo ikusten da. Notzitzaidan, jokatu usteak. Niri itxegaten pixkat, ez da, saia, lehenengo manduakin, garai hartan. Eta gero, baita, misio batzuk eta igual oso sekundarioak ziren oso txorreak igual. Osea, eta igual nire kulpa da, ez? Hobeto misio principalak egin eta listo. Eta saiatu bukatzen jokoa, baina bai, sekundario batzutan galdu nintzen eta pixkataria galtzen eban. Baina, bueno, badauka gogoa, daka pendiente. Eta Horizonagaz jarratzen dugu, dakizun moduen Legon girotzen dan bideojokue jasoko dugu Aloik, Lego Horizon Adventures. Trailer berriz erakutsi bien, apurbet itxura desberdinek eta lakoak ez, erakutsiz, gameplay apurbet. Nahiko itxura politzeko, Legon betiko jokuen estiloko dala esango dugu, alako puzzle simpliek, plataformak, borrokak. Baina, bueno, nahiko divertigarze boten dugu, asik egia esan urtetan dan.
Azaroak 14 estrenetan da, ja laster, PlayStation 5erako, PC-erako eta Switcherako bai. Mundu irekia ez da izaten legoak, ez? Izatea pasillero ez dena esan, baino... Badauz bat matxu mundu irekizegaz, Aha. Avengersenak eta alan, gero badeki ez misioak leku itxizetan, baina orokorrin mundu ireki bat eukitzen dabe, erastunen jaunan jokuen bolan zan, alako etxen daben ibilbidien mundu ireki ez oso antibete gotezan, da gero hortik beste maila batxetak jartzen zinen. Osake, ja. Aipatu dugun moduen, PlayStation 5 Pro-rako hobetutako bideojoku batzuk erakutsi bizan, holan harin, zetasun handirik erakutsi barik. Baina, bueno, joku zaharrak zein barrizek hobetuko dabez, edo bertxino hobi euko dabe. Final Fantasy VII Rebirth, Assassin's Creed Shadows, datorren nauntxe, Dragon's Dogma B, Alan Wake B, Metal Gear Solid Delta, alakoak epatu bi esan. Osake, bueno, apurkia ikuste dugu Warzone matraki emoten, euren kontsola barrizegaz, baina ia penetan merezi da bene hori ikuste dugu. Seguren ibai merezi dugu dugu. Igoera hauek debalde izango diala, ez? Bai. Kontsoli erosi bihurzu da, eta horrentzako bertxino hori da, bai. Astrobot be ikusi gendun barriro, jaspero gendun, ez? Team Asobikoa komente bien, egon gozala doako eguneraketa bat, eta hori zebera aurkeztu bien, oso itxuruna daiko, zeudazkenien bost speedrun maila berri, eta 10 bot getxuko da bez. Dakizuen moduen botak dire PlayStationeko historiko beste pertsonai batzuetatik hartunde. Eta kasu honetan, ikusi dugu, ez? Helldivers edo Stellar Blade eta lakoak, balako protagonistak agartuko dizela bot itxuran. Nahiko itxura politxe da jolasteko gogoak asegiz izan. Eurreran, Dynasty Warriors Origins be aurkeztu bien, dakizu moduen Dynasty Warriorsetan hor eundaka, milaka etxain bigi biltzen gara, borrokan, eta urtarriak 17 estreniko dala ezagutu dugu, oso itxuru ona grafikoki egiz izan. Eta aspaldi ez da jolastu olako musou baten, baina gogoak emoten da biztez, ez? Ikusgarri zeda egiz izan. Bai, ez dakit aurko nola zan, baina grafikoki ja ikusten da... Más o menos gaur egungo jolas baten alturara da. Horrendik antze bat ez daizkio ez dala top batena, baina ondo. Bai, igual ez da goten horren ona bat ez be VR biko jokuek esalderatzen badugun, ez? Ze PlayStation VR bi gaiu izan beste protagonistetako bat, bertan adibidez erakutsi bien Metro Awakening barrize, azaroan 7 helduko dala esanik, Hitmanen World of Assassination trilogize VR-era arungo dabela erakutsi bien baitxe, nahiko txiro nagaz, egiz izan hor ikusten da mugimendu batzuk eta puro tortepodika daizela tagoela, baina joku oso honetan VR-en jolastu lizeti aukera politzea. Eta bukatzeko, aurkeztu bien The Midnight Walk deitzen alako beldurrizko joku bet, oso politze, alako claymation estiloko atal grafikoagaz. Eta pio harritxu duzte, hau VR-en jolasti, zorakeri bet izin beharrela epatu behar da. VR-ak zeite izu. Imertzio asko egiten dizu, eta metro bera ere, zemain puntutan bildurgarria izangoa, porque mostroak eta ilunpea metro barruan da zoa zenean, orientazioan sartuko zaitu, eta ez da jolaz erraza irutzeko izan. Ez dugu moten ez, adibidez, Metro Exodusen maiara altzen dela grafikoki, hor efektuek eta alakoak igual estrieparera altzen, azkenien VR-en askoz exigentiago dabe bai, osake, ikusaren bat edo beste murriztu edo mugatu enbierko bien segurunik. Bai, hori VR erabiltzaio bezala zadizu. Holaz berdinak ikuste ditut VR gabe eta VR-ekin, eta kriston diferentzia. Azkenien, frame rate alto hauek, irudize birritzen erakutsi errenderizatu biherra, talakoak, nahiko gorrak izaten dire, ez, olako kostutarako. Ez da epatu PlayStation 5 Proan VR-iek zelako bekuntzak euko da, zen, suposatxot baten bat egongo dela, ikusko dugu. Espero sartu behar duten DLSS moduko horrek, nahiz goratzen hola zen PSSR o lako zerbait izan. PSSR uste duzala. Bueno, PSSR. Espero eta horrek implikazioak eukitzea VR-eri begira. Orain arte, nire akidala, Nvidia DLSS ez dakit, baina AMD-renak ez dio afektatzen VR-ari. Zain bat jolasetan beti honei zai, honek zea egiten duen, VR-eko betaurreko afektatzen dien, tartara kalitatea ego dezaketen
VR-ko bat detaile kopurua eta, baina oraindik ez da atera. Entzaz da Ja, igual etorkizuna pasetan badaitz. dana da, bebai hori ez da, filtro moduko bat izan dalez ameden kasuen. Artefaktuak eta egon lehikez eta alakoak, igual VR-erako oso soroa izan lehike, ez dakit, Ez dakit, egia esan. Bueno, hori ikusko dugu denporigaz, suposatxo diak itxi falte da PlayStation 5 Proa estrenetako, osake joango dira izaten. Eta State of Playtik aipatu gure dotan azkenengo jokue gehiago egon dire, baina bestela hemen gauz saio osoan, da ez da plana bez. Palworld da, zagutzen duzuen moduen, ez? Pokemon alako bizirauten mekanikakaz batzen daben bideojoku ezagune, urte hasik eran estrenesana Xboxen eta PCen. Ba, PlayStation postera aldu da, ja kaleratu dabe, trailera erakutsi bezain laster. Eta hori ze, ja bertan jolasteko aukeri dau, baina bueno, aipatu gure noan, segero laster barriro ekarko dugu irratsaiora astion bere inguruen polemikatxu ugari egon direta. Eta nahi baduzu, ja, beste albiste batera pasetan gara, zurrumurruekaz gatoz, baina nahiko zurrumurru potentiek eta interesgarrizek. Ze ekimen altxetik kontu zibili gure dugu honekaz, baina informazio oso interesgarrize da eta ezin dugu albo batera itxi. Zer pase da? Ba, Switch bizeri buruzko informazioa filtratu dela, bere itxurie eta guzti. Famiboards forotik, dela justo Nintendo inguruko zurrumurruek eta aipatzen da bezan nolako foro ezagun bet, ba, Switch bizen osagarri zen fabrikatzaile baten eskuetatik modeloa lortu dabe, eta bertatik cat fitzastegi bat sortu dabe, ba, iruden imprimatu ahal izeteko. Eta hortik jasi da, apuruet, ruletan, ezta? Hainbat youtuberrek, hainbat eduki sortzaileek baia imprimatu dabe, erakutsi dabe gitxi gora bera zelako dan eta bar. Eta horreri esker gitxi gora bera zer nolakoa izango dan, dakigu. Itxuraz ez da askorik aldatzen, irudize partekatu negazan Telegram taldien daskok galdetu zen bien, ia zein dan Switch bize, zein dan lehengoa, bigarrena, osake ja hortik hasitxe suposatu aldo zu ez dala askorik aldatzen, baina bai, tamainan, originalak 7 beteko pantaile dekon bitxartien, Switch bizek, 8 beteko pantaile uko ban, nahikoa handitzen dela, Justo orantxe ikusten da pantailan zenekoa Twitchetik ikusten izatena, edo YouTubetik errepikapena, iak alboan jartzen dira eta pantailan badago diferentzia hori. Nabari da. Bai, oza, Steam Deckan bai, hori da, Switch bia hori zan beran, Steam Decka bihurtuko dala. Ja, handizego da, Steam Deckan pantaile 7 betekoa, 7,4 betekoa da, gero egitze da, markoak eta handizego dizela. Baina, ostras. Ez da bain beste aprobetxatzen, Switcha ajustatuago dago. Bai. Osake, nahiko areagotze handizi ikusko dugu, tamaina aldetik, baina bestela esan dugu moduen, kontsola originalan oso antzeko da. Igual aldaketarik handizen da, estetikoki behintzet, da Joy-Conan aldeti datorrena, olako sartzeko, entxufetako errail modukoak ukin biharrien, oingoan Joy-Con magnetikoak izango dirantzadan, segiduen konekta izeteko. Egiz izan, jenti asko kesatzen dizen da, errail horregaitxik, arrasoak emoten bizela, esala bapesero osoa izeten, horren eskertzeko aldaketi izango dela suposatzen dut. Claro, horrek zer dakar, Joy-Con sarrak ezin dugu zela fizikoki konekte, Switch bi honetan. Altzadan ez, indalambrikoki bai egongo da konektatzeko aukeri, besteri bari jolasteko, baina, bueno, kaldu ingo dugu aukera hori. Bestalde, bi USB-C sarrera uko deuz, batago izen da besti behien, 12 GB RAM, hau aspaldi filtrezan, eta antzadan ez egize da, 12 GB RAM-eko dauzela, 256 GB biltegiratzie, eta potentzialdetik, hone dire, ja zurrumurru handizenak, hau bai izan dugu lesan bai edo ez, PlayStation 4 eta Xbox One-en antzeran jartzen dela, igual botere gordin gizau, errendimendu aldetik PlayStation 4 Proan parera jartzeko. Nik suposatzeko baietz, azken finen prezio aldetik dinoe €400 bueltan balizoko dauzela, osake nahiko faktiblia dela uste otolako potentzi zeukitzia. Nei harritu nindun, ja potentzia horietatik itziten jartea eskuan daramakizun konsola bateatik. Ja, PlayStation 4 Pro bat ez da inongo tonteria, Eta Nintendo kriston salto amateakoa Switcha batetik Switch bira. Hortaz, ez da izango PlayStation 5 eta PlayStation 5 Pro edo Series X izan hainbeteko potentzia, baina nik uste leheno zaukan lehenengo Switchetik PlayStation 4 eta Xbox One era zegon saltoa baino txikiagoa egongo dala orain.
Eta Nintendo oso ondo torko dakola, azkenien torko zaiola. gaur egun argitaratzen da bizen bideojoku multiplataforma gehitzenak, eurenien eukitzeko aukera hori egongo da. Egitze da, hori ez da, berrotan gabiz, potentzia eskordineri buruz, ez da izango ez, da horren indartxue, azkenien, Switche bera mangarrez izen da, kontsumo aldetik eta mugak uki behar deuz, ez dela zue moto dutxazu, bateriz segiduen agortzen duzu eta bar. Baina, klaro, PlayStationek deko moduen, ez, PSSR hori aipatu dugune, eskalatze sistema hori, Nintendoko igual beran arabiliko dugu, edo Nvidia-gaz edo danadalako gaz batuko da, eta orduen bere izmen altu hauen, ez, jolasteko aukeri egongo da, lako gauzetxuek, azkenien, oso ondo datortzo zenak, Switcheri egiz izan. Bai, hori. Eta ni izozta horren beste harritzen, ni posible dela uste dut, PlayStation 4 Pro baten antzeran ibiltzi, ikusko dugu. Ba, ojalá, porque Nintendo imango dio... Bueno, ez da nahi imaginatu, Zelda urrengoa adibidez, ze izan daitekeen mundu ireki bat, edo Mario bat, izan daitekena, ba, azkengoa bezala, Odyssey izan azkena, ez? Bai, bueno, Wonder berez, baina bai, irudekoa Odyssey. Odyssey. Ba, tipo hortako jolas batek ze... Ez zet irutzen grafiko fotorealistak ingo ituztenek, ze Nintendo hori izdio pegatzen fotorealistak, baina detaila eta partikulak eta hori pila bat igual izango. Beraz, ondo entzutea. Bai, eta, bueno, ja filtrazio danakaz, segurunik egiazko izela, ja enbert iturrik esan dabe berez helduiakin informazioa hori ze dala, osake segurunik baietz, hori dela Switch bize. Eta hau dena paseta ja, bueno, atzerako kontaketi hasi da ez, laster iragartzi espero dugu, Switch bi hau, ondino askarro filtrazio honeri esker. Ze merkaturatzi berez, 2025ko lehen 6 hilekoan emon bierko zan, ziurrenik martxoa apiri aldera, baina hori laster jakingo dugu. Orduen, iragartzie, ja astion Zelda kaleratute, nik espero dut laster izetia. Bai. Eta berze jolazateatzen duten konsola berriekin, zen normalean konsola berria eta orkestra. Remaster edo lakoren bat. Ba, Nintendoko orain arte zaindu da hori, así que ikusiko dugu. Oia. Espero nizetz. Bueno, Eta Nintendokin jarraitzen dugu, ez? bai, baina pixka da albiste ezberdina. Bueno, ezberdina, baina Nintendo klasiko bat albistea. Oso Nintendo. Ez que ja Nintendorena, bera, leheno pentsatzen hona izta, Japonian hartu ezakezun lanbide honena abokatua da, eta Nintendorena izan. Ze negozioa aseguratu daukazu pila bat. Bueno, hau zerati da, leheno lander gaipatu duen bezala, Palworldekin jarraituko deu. Eta, bakizute, Palworldek ze jolas imitatzen duen, komila artean esangoet. Baina, bueno, arraroa zan Nintendok ezer ezatea Palworldi buruz, denbora asko pasatu da gainera. Baina, bueno, azkenean, bai Nintendok eta bai The Pokémon Companyk elegitea aurkeztu diote Palworldeko garatzaileei. Garatzaileak nautena... Pocket Pair. Pocket Pair, hori. Ba, bueno, elegitea eta aurkeztu diote, hainbat patente urratu dituztela esanik, indemnizazio bat eskatzen diote, indemnizazio ekonomiko bat, konpainientzat. Eta, bueno, Nintendok esaten du bere propietate intelektualari buruzko dauden erasoak babesten jarraituko dula, logikoan bezala. Baina, oraindik hainbat detaile daude, argitzeko, ze, bueno, ez dakigu Pocket Pairrek badaukan honen berriz, beek esan duten ere ezetz, baina, beharko litzak ez puntu baino. Baina, demandaren detailerik ez da publikoekin. Eta, harritzekoana, nik egin bat harritu ninduna, ze, nik pentsatzen, bueno, Nintendok elegitea aurkeztu dio zeari, Palworldi, eta pentsatu nun, bueno, copyrightatik izango da, seguru. Baina ez, patente urraketagatik egin. Eta hau bai, lan garbi ikusten, legitean, bueno, legitea, zea nundi jun lehizken. Ze, ikusi harkoa, Nintendok eta Pokémon Companyk zer daukaten patentatuta, ze normalean, diseinu artistiko bat ez da patentatzen. Hor copyrighta edo agian lizentzia dezakezu, baina patentea... Osea, ez baute Pokemon baten, jolas baten kodigo batetik, kodigoa berak kopiatu edo
kodigoak eran bat zerbait egiten duna kopiatu, arrari horitzen. Hau esanik, Nintendo patente bezala epaiketa sartu badio, uste ez dala geizkibliko, zerbait egongo dala. Nintendo ez ditugola eta hola gauza zorakeriatik ez zaitu epaiketara eramaten. Zerbait egon behar du, baina... Gana, arraroa da, Arraroa da. justo eurokan ebilintzen irakurtzen, ez, alako, zango dugu, bueno, adostu bako akordioa dauela garatzaile japoniarren artien, bazkenien, historizen zier, mekanikak, estetikak eta bar, oza, elkarren artien kopize dire, Pokemonen 1000 kopia da sortik. Dragon Questetik hasitze, Dragon Quest Monsters dekogu, Digimon berabe Pokemon aurretik egon zan da hor dau, ez, talako pilo bat dauz. Orduen, horren inguruen demanda bat sartzi, nahiko harrigarri da, ez? Orduen ez dakigu, ja, burue joan badakon, edo nundik doa zen. Justo Redditen, ez? Aipade irakurtzen duan alako post bat, aipatzen biena Segan Crazy Taxin eta The Simpsonen kopia bat egon zen, ez? Simpson darran joku bete Road Rage ditzizena, zala bardine, ez? Taxi zen erutie, genti eta bar, mekanika berberak ziren, goitzi bera. Eta garai hartan, Segak bai salatu eban, garatzaile untxo momentuen ez goratzen duzan, The Simpsonen joku honena, baina salatu eba zen, eta azkenien euren artien akortio batera iritsi ziren epaiketara joan barik, ez? Nahiko kasu estremoa zala, justo Palworld dena, ez dut uste horren bestera ino beltzen da, nik, ze bale bai, itxura aldetik, Pokemonak, direk, itxi gora bera, baina gero mekanikak, eski beste rollo bada, azkenien, badauz borrokak, baina horre rifliek, pasekudak eta tanetari dago. Osea, da nazketa bat Pokemon parte batzuk hartzitu, baina Minecraft edo krafteko lakuna hartzen du, eros ark bat esan nuke, zuzko armak eta espatak eta daudelako hortaz. Mix bat da, eta ez da egize puntutara nio. Bai, Pokemonen kontzeptu hori hartzen du, alako bitxoak daude mundutik, eta hori garrapatu itzazketzu, eta horiekin borroka egin, eta bar. Ez da engarbi ikusten, eta nik uste parlo horrein nahiko ejemplu hon badaukala epaiketan atzera hautatzeko. Propietate intelektuala edo copyrightatik egiten badute horti balin bai joazte. Ez esan dute, baina bueno, Monster Hunter hor dago, azken finean beste estilo bateko monstroa da, baina jolasa izan daiteke puntu batera baukela antzekotasuna Pokemonekin, hortaz. Monster Hunterreatik ez bau epaiketa izartzen Nintendok, beraiek izango dute guzero. Baina hor dago, koska, patente urraketatik sartu la epaiketa, beharko da, ze patente urratzen du. Ni ez dakit benetan. Ni nahiz aditua kodean bideojokoetan da, baina ni pentsatzet horrelako zerbait izan laizkela. Kodean, Valve horrekoek zerbait kopiatu dutela, Pokemon jolasetako kodean dagona, eta agian kode zati hori patentatuta ukiko zen. Ja, hemen maul erritin joitzatien, eta igual arrazoideko. Agian beste garatzaile Pokemonen antzeko beste gauza bat egitea ekiditeko da, ez? Beldurra sartzeko. Zen leike, ikusi dabe ametik diru asko atera leikela, ez? Eta igual esan dabe, etxagutxiko inori. Pokemon gurie da, eta antzeko oso zerri nahi zinezkero, desberdin izetia. Bueno, baina horretarako, eta hola garbi izango, eta kontakeri hauetan ibiltzea horrelako gauzat egitea baino, hobeto du Nintendok espabila araztea de Pokemon Company-ri eta behingo zein dezala Pokemon jolas decente bat. Eta orain gaina Switch PR-ak itzen egiten jardun gana eta PlayStation 4 Proan potentzi izango dula. Jaz daukat eskusarik orain artea dituzten zaborrak ateatzen. The Witcher 3 Switchean baldin badabil, ez da posible Pokemon mundu irekiko bat, momentu batzutan 14 FPS-etan ibiltzea eta gainera urrutian dauden zuaitzak lau bakarrik ikusten. Hortaz. Nizak, tiroa kanpora bota berra nik uste behaiek zeatin berko lutek. Lehenengo barrura behitu eta barrutik hasi ordena jartzen. Baina, bueno. Bai, alan dabe hori. Patu behar dugu Pocket Pair bera, estudio japoniar oso txikizi dela, ez dakit irudu da lau pertsena baziren hasik eran, edo lako zozer, joku kaleratu binean. Horri bizela sufritzen, ez? Lehenengo gunien estrenera jarra izen, zerbitzarizek betein zirela, gabeko orduetan, goizaldeko orduetan izartzen ibizirela zerbitzarizen tamaini ez, kargi areagotzeko eta bar. Eta kresen arrakazte lortu bien, urtarrien estrenezenetik, aldi berien 2 milioi pertsona baino gehiago biltzi lortu bien, horlako joku batentzako astakeri bet. Eta gaur egun asko bajatu da,
Hasieran ez zela debalde atera, pagatu inbertzala, gero debalde. Gero Game Passean atera zan, eta hasieratik Game Passean izan bazan, hainbeste jende ulertu. Esan egon azikeratik Game Passien, ez? Ez. Ez, bali esan 20 euro edo, ez? Pixa berandu egon zan. Ez denbora asko, baina zertxo egitea hon nintzen. Goratzen ez, Game Passera itxi zanean, deskargatu nu, zezan joe. Hainbeste jende aldi madabil, zerbait hona euki berdu. Hartu nintzen, eta, nahi bintzat mezkla hori bate guzti. Antzeraten da dala Pokemonen konzeptua, Minecraftena edo Arkena, crafteoa eta zea egin da. Baina ez dio, zentzu handirik aurkitzen jolasai, igual lagun artean da jolastuta zerbitzera eta indibertia horro izan ditek. Seguro, bai. Baina, astebete bi aste youtuberrak eta tope ibilizien, eta nik uste dut jende asko, ez? Engantxau zara edo probatzera animatu zala. Baina 2 milioi pila bada Steam aldi berean ibiltzeko, Osea, kriston exitua. Bai. Eta jolasa usteet 40 euro edo, bai. Olako zer. Hainbeste, Nik buruan daukat hogei, baina, bai. Bai, ez zela debaldeko jolas bat. Ez. Bai, eta gaur egun be, aldi bereko jokalari zen kopuru asko jaitzi da, bai alanda be, egunin 30.000 pertsona inguru batzen deuz, ez tala bapes gitxi bez, Jan 2 milioien aldetik urrun geratzen da, baina ondo hau, alako joku bat entza bat, ez be. 30 eurotan saltzen dela ikustu eta hemen, estimerako bentzet, gero badauzelako lagunekaz batera erosteko pakak edo lako usak, baina, bueno. Eta, hau esanik, lehen holandarrak esan du, zean, jolasa, baita ere mozturak egiten zituna, aurrekoan, gaina lehenengo aldiz ikusi nuen Redditen irudi hori eta irigo nuen Dragon Questena da. Dragon Questena. Komparatiba zegoen, Dragon Questeko mozturak, 1986koak, eta 1986an lehenengo Pokemon atera zana. Eta dia, finalmente kopia badia. Ez que Akira Toriyama jainkoa zan. Hori da. Baina, tio, Nintendo, zugorin badezu, beste iezi oso berdina, Baina, preskribi dingo zeban, eta baina jatzen dira. Bai, hola. Bueno, beste albiste potolo batekin gatoz guretzat bentzat, eta Somorro Studio, Gamer Ontzi elkartiak, Torreku Aguneak eta Badalaf hizkuntza berrikuntza laborategiak Euskal Game Jam topaketaren 2. edizioa aurkezten dugu. Orduan, lehenengo edizioa joan zan urtean izan zen, arrakastatxua izan zen, gure ustez, eta, ja jendia gogotsu dagonez, 2. edizioarekin gatoz. Orduan, bideojoko sortzai euskaldunak batzeko, zein elkar ezagutzeko oso interesgarria da, eta euren abilezia guztiak erabili, eta, harremanak sortzeko ekimen bat izango da. Orduan, badaukazue, informazio pilo bat webgunean, hala ere, pixkate, klabiak, ez? Zeda Game Jam bat. Badaukazue baita hor bideo bat albistean, Ibai Aizpuruak azaltzen da bena oso ondo, azkenean bera nahiko aditua da, asko aritutakoa bentzat, Game Jametan, eta, azkenean, kasu honetan bentzat, 48 orduko epian, bideojokuak sortzea izango da erronka. Urriaren 18an 6etan hasi, atxaldeko 6etan, eta urriaren 20 arte. Egin leike bai online parte hartu, ero aurrez aurre bertaratuta. Eta presentzialki horeretako badala bizkuntza berrikuntza laborategian elkartuko ga, eta gero bideojokua garatzeko posible da bakarka edo taldeka egitea. Gehienez 5 kideko taldiak onartuko die, baina bakarri baldin bazaret eta jende gehiagokin parte hartu nahi baldin badozue, eta gainera ez baldin bazate igual adituak edo baldin bazate baita, daukuzu aukera, Discordean sartu, eta bertan kontaktuak egiteko, eta eskaini, edo eskatu, ez? Taldea, ero parte hartzea, ero ikastia nahi baldin badozu, ero zerbait aportatzeko baldin badaukazu, hori dana egiteko aukerak dare, bai? Ikusiko duzuen bezala, albistean badaukazue apuntatzeko esteka, baina izango litzateke Euskal Game Jama, Euskal Game Jamaren itxio horri aldean, itch.io, bai, azkenean dela itch.io da bideojokuak sortzeko edo sortzaileak eta, olako baliabide pilo bat eta jokuak dauzkan plataforma bat. Eta horbe, Game Jam pila bat egoten die aldi berian, eta, Euskal Game Jama hor barruan sartuko litzateke, eta zeuk zure erabiltzailearekin izena emon, eta horri aldean bertan, Game Jamean be parte hartu zenke. Eta, kontutan izan, ja iaz
32 bideojoko sortzaile elkartu ziela, eta guztira 12 bideojoko sortu zituela. Eta badaukazu aukera gainera ikusteko nola joan zan, Gamer Ontxiko orrialdean daukazu albisteak, eta gainera itxioko orrialdean be ikusteko aukera daukazu. Ez dakite zeo zela gadoten, zeo zegeitzia nahiko zinukeen, motilak? Ez nik uste dut, azken finean, bai, igezkoa arrakastatxo izala uste dugu, eta gaur egun ondino, bideojoko egintzaren lotutako eskaintzak azten dabiz, Euskal Herri zen, orduen garrantzitsu dela uste dugu, halako euskera utzien dauen olako kimen bat egoti, jentie batzeko. Gaur egun, adibidez, Bizkaira mugatute, Bizkaiz eta Gipuzkoen egonda, badekoguz Arrobia, Tartanga, Digipen, baina gaur aurten adibidez, hasi dire Ibartik uni.eu zen hor, ikastaro, espezializazio ikastaro bat emoten, bideojokure lotute bai, euskeraz, orduen, geroz eta eskantzak ez dakuz, Gasteizen Euneiz dau, Nafarroan Bekrea Navarra dekogu, orduen horreri, lekutxu bete emotie ezagutzeko, eta batez be Euskaldunek, garatzei Euskaldunek elkar ezagutzeko, da ikusteko badauela euskera sortzeko aukeri eta leku, orduen, garrantzitsu dara uste dugu, eta ia urten jentia animetan dan, esan dugu moduen, barredintxo aditu ebasaren bideojoko gintzan edo hasi berrize, beti gongo dire laguntzak, taldien basabizen jentie preste gongo da zuri laguntzeko eta baliabidek emoteko, adibidez igez egon ziren, hainbat partaide, inoz izineak ibili bideojoko sortzen, eta lan dabe, beste diseinatzaileek, artistak da batute, parte hartu bien, eta euren ekarpenak ebi esan, ez? Orduan, hordeko aukera hori, eta animeu besterik barik. Eta, nik bideo garapenean esperientzia daukan jendeantzat, niko interesgarri dela game jam batek eskintzen dizuna, ze azken finean, jokoa garatzen dezunean denbora daukazu, eta denbora daukazu pintatzeko dira, baina game jamak laguntzen dizuna da improvisazio puntu hori lantzen ze. Baina esan dugun bezala 48 ordu dituzu. Ideia bat garatzeko, lehenko ideia bat sortzeko, eta gero garatu eta gutxieneko jostagarritasun bat izan dezan. Nik uste, aktibitate aberazgarria dela baita ere bideojoko munduan daun jendeantzat, normalean oituta ez dauden aspektu bat landu behar baitu. Eta askotan lortzen duzu azkenengo bertsiora joatea, ez? Azkenean bideojoko bat bukatzera. Ze bentsaten ere bezala gertatzen bajako jende askori, ez? Geratzen dela hasierako fasetan denbora gehiegi eta ez, idea asko lantzen, baina gero garatzen hasi barik. Honek behartzen zaitxo, azkenean esperimentatzera, ateratzera prototipoak eta alfa edo beta fase horretan dauden bideojokoak, etara baina probatu eta beste ritmo bat sartzen dago. Netzat hori klabia da. Eta ero baitara igual komentatu, eraizgarria diala, ze orainen ez gogoratzen ez, baina badakit jolas nahiko interesgarri eta nahiko potentea triplea batez, baina exitu minu bat euki duguna, bere garaian olako game jam batean sortu. Hollow Knighten adibidez. Hori da, adibidez. Esan ezen joku ideia bardine, baina pertsonaitzek eta hortik game jam batetik urten ziren. Eta, alako gauzapilloa dauz, batez be indizen munduen, kaso nahiko txu dauz. Gure game jametik be, printzipio zainoko ez dakigu eslan da bien garapena, baina joku bat profesionalki kaleratzeko asmoa dau, bertatik jaizan joku bet. Osak, ikusko dugu denporiagaz beste aukeratxu bet, edo beste medaiatxu bet jartzeko aukerieko gure game jaman baitzen. Eta ero baitare, ez autuko ituzu jendeaz, ustera berdinan dabilen agian, baina igual ez desuna zautzen, eta nik uste networkinga ez daten da nortarako niko polita izan. Bai, zebestela... Kontutan izan behar dela, musikariak, artistak, gidoilariak, olako jende piloa be, igual sekula ez da bena planteatu, bideojoku bat egitea, ongi etorria diela, ze askotan aspektu horrek be oso potentia diela bideojoko gintzan. Zalantzari, bai. Eta hori ze, azkenien, gure komunitateen adibidez, ez da, seguru nagongo adizla asko, inoz saiatu dizena bideojokuri bat sortzen, baina, erdizki geratu dizenak, edo gogoak geratu dizenak, horren horretik be, gonbita lusatzen dutxegu, parte hartzeko, ze segurik esko da bela, eta igual hortik gauzaren bat edo ez urtetan da, Euskalo.
Bueno, mundu guztia animatu. Horeretan izango da, badala ben. Eta data, Lander, Urriaren 18 hasiko gara, ja izin emoti zabali dago, osake itxiotik sartun. Baina hasi urriak 18 hartzaldeko zeretan, eta 2 egun irango duz, 48 orduz. eta taldea ez badaukazu, edo nahikoa zenuke jendea zautu. Gemerauntza Discord kanalera sartu, aurkitu dezakezu. Agian talde bat sortze. Horiz da. Egez pasizan, gonzan hainbat, otxiraren bat pertsona talde barik, eta azkenien osatu bizan pare bat, osake alakoak be gertatzen dire. Eta, ondo iruditzen badatxuen, azkenengo albistera saltuengo dugu, erakusteko ez, euskerazko bideojoku horrek egon badozela, eta badola komunidadetxue geuza prestetan, ze gure, ibaioian guren, bueltan dator, jokuen itzulpenakaz, eta bingo honetan Death's Door bikaine euskeratu dugu. 2008 estrenezan bideojoku beda, batez bete Legend of Zelda klasikoan estilo hartzen dugu, alako ikuspegi isometriko bategaz, borrokak pusliek esplorazioa, oso mundua nintxe eta zabala, nik pasen eban bere gara izen, oin urte batzuk, eta asko guztiatela esan behar dut, batez bere humore berezize gaitzik, olako rare garatzaien humorie bere ganatzen dauela moten dugu, Acid Nerve beste estudizan jokuek, eta nadire Britainiarrak, osak nuntik urten biharra hori dana. Eta, bueno, itzulpena ibaios.eus webgunien tope aldozue, edo bestela gemerauntxea.eus sartun da hortxe euskarazko jokuen zerrendan egongo da. PC-erako bakarrik izango zen, Death's Doorren PC-erako bertsinorako, baina Windowsen zein Linuxen erabilaldugu, horre ibaik preste deuz bizintzako instalatzaiek edo bintzete script errez bat, instaletako, oso harein etxeko. Orduen, benetan, asko merezi dugu jokuen ibiltzie, Death's Door honetan ibiltzie, oso mundu politxe, humore piloa, grafiko ederrak, indie joku beti zen arren, eta benetan, probeu ikusi zelakoa dan, eta ja guztetan datzuen. Ni ez dut jolastu horren, baina beti entzun izan. Jolasari buruz. Eta beste jolas bat horrelako mailakoa euskaraz izatea pozgarria da. Handezu Ibai itzuli dala, baina galdetuko nuke Ibai noiz joan dan. Noiz joan dan. Ja hilero dauka bere jolas bat. Bai. Atzedenik hartu barik. Kasualitatez, justo udako porren aurretik, Acid Nerven, Death's Doorren garatzaien, beste joku bat euskaratutik ikusi genduen. Titan Souls deitzen da, eta kasu honetan Josu Igoa bideojoku zaliek euskaratu ban, kasualitatez. Baina holan estudizokoan bi jokutxo ikusi euskeraz, ia lortzen dugun bideo horretatik ofizialki gaitzi edo dena alakoa. Bai. Adierazgarri izango litzateke, ja horrelako jolas mailako garatzaile kontutan hartzen daute euskaraz ofizialki sartzea, eta baita ere kontsoletako jendeak ere disfrutatu alizateko euskaraz. Kriston pausoa izango. Bai. Ibaik lortu du binoz, Papers, Please adibidez, ofizialki dago euskeraz berakin damen eman lana gaitzik. Orduen, iaengo honetan lortzeri dakogun. Eta ez dakitz beste albisteren batentzako denpori dekogun tartetxua. Askar hain ezkero, bai. Bale, Euskal Herrezen jarraitzen dugu, ze Irungo Keplerian taldiek bideojoku barrezea aurkeztu dugu, Glitch Mer deitzen da. Halako Glitch eta Mesga ez doen artien, hitz joku deitzen dabe. Ez zuen Keplerian taldi ezagutzen, beldurrezko bideojoku gaitzik ezagune dire, batez be gailu mugikorretan, Androiden eta iOS-erako halako Evil Nun eta Mr. Meat eta halako joku, doako bihurrezko joku itxuruzoak eitzen da, bez? Eta hause behalako izango da, estetik aldetik, 80ko hamarkadako estiloa bere ganatzen dugu, arkade bideojokueka, salako Oklahoman girotzen da, eta barrez, nahiko estetika politzideko esan behar da. Eta kasu honetan, bideojoku batetik urten dan mustro baten gaitzik, edo hain bate gaitzik, ez dakitz, iesien ibili bierko gara. Ez da askorik erakutsi jokarretezun aldetik, baina bai da bolako aurrerapen bidizotxu nahiko politz bat, osake gure webgunien ikustik aukeri diko zuen. Ondo dago, hori bere garen ustez Lander komentatu zen. Erazki, zan daitekela Euskal Herri mailan ondaiteke potena edo... Bitxu, Evil Nun, Ice Scream eta Mr. Meat, dizela hauren bideojokurik ezagunenak, hainbat joku dekoz bakotxak.
€475 milioi deskargak gainditzu dabez gailu moduko horretan. Osa, que ez da goza makala. 475 milioi barbaria. Ez eta mugikorretakoa izan eta debaldekoa Eta izan. doakoa izan. Bai, baina landabe lortu enbiarra hori dana. Bai. Eta salien komunitate oso potentiekie, euren bidizo danak, euren post danak komentetan, eta bar, orduen, bitxu, horre lortu dabe. Irundik urten da topera dabiz. Jo, baiet. Zeu segaitxau, badaukazu beti albisteren bat, ez? Hore eskutu. Bai, holan, tita baten komentiko dut pare bat, askori sakon duarik. Yakuza Like a Dragon barrize dekogu, Like a Dragon Pirate Yakuza en Hawaii, izenak ja dana saltzen dugu, ez duzu beste ikusi behar. Otsaeko 28 estreniko da gaur egungo belonaldi zen. Horretaz gai, Dragon Ballan azkenengo jokuek tenkaitzi lauk izango zanak, Sparking Zero ditzen da. Pertsonaia guztizek aurkeztu deuz, ize saga danatako borrokalabizek egongo diren honetan, 181 pertsonai, eta urriak 11 azterneko da. Eta bukatzeko, boikota bai eskualde batetik, ze Tokioko Game Showa datorren astien komente birko dugu. Biziar bertan zabalduko duzatiek, iraiaren 27-ko gota beratzera bitxartien, eta hainbat iragarpen espero dire, adibidez, Persona 6 edo Resident Evil 9 ikusko dugu zer dakarren astiek. Hori da. Bai, dana ezin da pariat tokatu. Hori zera. Alatabe, komentario bat, 180 pertsonaiak tenkai, osea, hau Dragon Ballekuak, baina dare errepikatuta, ez? Osea, esaten dut. Goku dago... Super Saiyan bi, Eta txikitan, eta bai. Bai. Vale, baina bai. Asko dire. Nik espero nasa baina gehiago, desde luego, Dragon Ball originalekoak, Zetakoak, GTkoak, Superrekoak, naretari dago. Hor beti neri buruan, ez? Bai, hor neri beti ditzen daztana pixkate txirriatzen daztana beti izaten da. Ez, segatik Goku gaztiak, erumiak, ez? Irabazi leiken igual Vegeta baten kontra burrukan, Vegeta Super Saiyan ez dakize. Zebestila esan divertigarrez izango. Ja, baina, gero, printzipioak, ez? Urratzen ditzu, ez dakit. Bueno. Baina, bestela beti joakatu dako zinuan temporadaka, ez? Batzutan pasten esan, tenkaitzi irun talakotan, igual, Yajirobe talako pertsonaizek jergitxeak ukitzen biela, baina gero, jaba miregarrez ejan da bizitziarre perreskoratzeko aukeri, horeka hori mantetzen bien horregaz. Bitxu. Nik uste dut dena, hori da. Esan? Ez, listo. Iguala esan dugu, ez? Bai. Bai, nik uste dut hori da. Iritsi gala bukarara, 101. kapitulua, eta aurrengo egunetan, aritzeta landere ongo diozuekin. Eta, bueno, itzuliko gat, egingo dugu 100. kapitulo hori. Así que, eskerrik asko entzuten egon zaten da noi. Eta atzalde hon. Bai, hori da, oinei agurrek emontan artien amentxatien gabizeta, eta egon gara torren hastien, bai. Hori da. Agur. Agur.